Deseatzen nota, Ane Gabarai! Ai, aste hontan bankuko webgunea hackeatu dut. Nahi gabe, ze uste zuen, ni hacker banaizela, ala, ez. A ber, internet bidez, bankuko eragiketak eta egin nahi nituen, eta azkenean, Amancio Ortegaren kontu korrontean sartu nitzan. Harritu nitzan, hasieran. Hainbeste zero ikusita, Jesus Maria, HBO-ko presidenta egin haute, hemen. Ja, eta zuek pentsatuko duzue. A ber, inuxente hau, nola sartu da multimilionario baten kontu korrontean. Otsaila baino motzagoa data. A ber, erresa. Ne kontraseina gaizki sartu nuelako. A ber, eske zeinek asmatu zituen kontraseñak. Eta batez ere, zeinek asmatzen ditu nire kontraseñak. Osea, sekula ezin ditut pasaitzagoatu. Jolin, eta ni memoria unikoa naiz, kontuz geho, nik gioiak eta oso errex ikaste ditut. Eta teatroko testuak eta, Aitziber, a ber, nola zan, elkarrekin ingen un obra hori, nola zan? Baitare. Etxeko Santxa. Ikusten. Ikusten, baino pasaitzak sekula ezin ditut batu. Ara, nik zeak mobileko pin dela hoi apuntatuta daramat, papertxo batean eta mobileko atzekaldian peatuta. Oiz konta? A ber, hiru aldiz bakarrik sartu daiteke, hiru aldiz bakarrik. Osea, gaizki, esan nahi dut, hiru aldiz bakarrik gaizki. Bestela, puk eskatzeizu. A ber, osea, pin ez dakit eta puk nola jakingoen. Ai, ama, eta hori ni teknologiaren aldekoa naiz, bale? Hori argi gatu dadila. Baina kauzke, deneako eskatzen zute kontraseina, deneako. Mobila piztutzeko, e-mailan sartzeko, online erosketak iteko, bidai txartelak eosteko, txortan egiteko. Bueno, txortan egiteko kontraseina eta norbait ere behar da. Baina, bueno, hoi beste gai bada. Hoi beste gai bada. A ber, nik lehen beti sartzen nuen kontraseina bezala, 1, 2, 3 lau. Bale, osea, ez da oso segurua, bale. Baina, bueno, erreskoatzeko mokua, bai. Eta bizitza honetan, baizu, praktikoa izan behar da. Baina, guain jauek ez dute balio. Ez, guaingo kontraseñak sortu behar dira, letrak, zenbakiak eta zeinuak nastuz. Danak nastuta, hola, pupurri bat egin. Eta inork ez asmatzeko mokua, kontuz gero, eta hortxe jartzen naiz ni. Tope kontzentrauta. Izarditan, tabletaren aurrian. Txokolate tableta ez. Bestea, txokolate tableta aldamenean. Ta hortxe, a ber, bengane, astindu neuron hori, venga, okurrituko zaizu zerbait, venga. Listo, bakit. Nei zena jarriko ez. Ane. Hoi, normalean ez zaitaz zuzen, normalean, Baina, ane, jazta, ni simplea naiz, humila naiz, jazta. Bienekin, ane. Ez, irukin. Ane. Izena listo, letrak listo. Oain zenbakiak. A ber, zenbakiak, jaio nitzan urtia, portaleko zenbakiak, telefonua igual luzegia, bueno, nera adina igual. Askotan astu itez aita adina. Bueno, a ber, baina aukera bada, Baina, karo, jendiak hori erresa esmatu ezake, 35 oso... Ai, bueno, bale, klasiko bat, nire urte betetzeuna eta listo, 0602, jazta. Eta oin zeinua falta zait. Zeinua, a ber, galdera ikurra, 3 puntxuak, dierezia, osea... Jazta, asterizko eta punto. Bueno, asterizko sin punto, asterizko bakarrik. Jazta, jazta. 0602, asterizko. Vale, mesutxua. Dale, mesutxua, hori da.
Gutxinez, maiuskula bat behar du, bale ba. Ba, A maiuskula. Anne, 0602, asterisco, aceptar. Errepikazazu pasagitza. Anne, 0602, asterisco, aceptar. Txa, mezutxua berrize. Pasahitz hori hartuta dago nire. Zeinek hartu du pasahitz hori? Zeinek? Der. Ja, bakit, eske argi dago, eske argi dago, eske emakume horrek obsesioa du nerekin, eske hala da, Ane Gartiburu, bai, eske dena kopiatzen dit, kontraseinak, Gabon Zarreko soineko gorrilla, hola corazones, dena! Ja, bale, Igartiburu, bale, Ja, hala, oain hasi, beste kontraseina bat asmatzen. Gero, azten zaizu, robotaltzea. Eta ateatzen zaizu baur, katxarro batola, letra batzukola eta numero batzuk, W handi batola, gero S batola, hankaz gora, T bat, lepoi gabe, gero dana, nola ditzea hoiz? Kaptxa. Hoi da. Ezin asmatu. Azkenian zea, bueno, robota espazia, a ber, hemen 6 argazki daude, esan. 6 argazkitan ateatzen dira erruedak. A ber, bale, ardo kopatxo batekin nago. Nik bestela ezin diot horrelako trantze bati aurre egin. Baina humilazio hau, beharrezko alda. Favorez. Ara, robota ez dakit, baina jartzen diazun, bletxe txarrakin Terminator ere izan naiteke. Vale, así que hemendik aurrea, Barbiru lagu. Amancio Pragan, ez. Amancio Ortegaren, kontraseina. Listo, eskerrik asko.